armagintza Euskal Herrian beste toki guztietan bezala negozio hutsa da. Hau da, inolako beharrik ez dago, osea, arlo honetan aritzeko, eta are gehiago. Enpresak normalean aritzen dira arlo militarrean, baina baita ere arlo zibilean. Armagintzan aritzen diren enpresak asko dira Euskal Herrian, ehundi gora ziurazki. Eta aritzen dira sistema, arma sistema gehienetan, arlo guztietan. Hada, aeronautikan, aeroespazialean, zera gerrarako tanketan, baita ere helikopterok egiten dituzte. Bueno, egia esan egiten dutena dira piezak. Ez dute egiten aparato osoa, baizik eta piezak egiten dituzte. Eta ia Europako arma sistema guztietan aritzen dira enpresa desberdinak. Armagintzak badaki nun mugitzen den, eta egia esan sektoreko enpresa guztiek jotzen dute instituzioetara diruaren bila. Eta ez da gutxi jasotzen dutena. Adibidez, hemendik Donostitik gertu dagoen Zapa enpresak, Zapa enpresa aritzen da 100%-ean militar arloan, eta 2008 eta 2013 bitartean Eusko Jaurlaritzatik, bueno, instituzio desberdinetatik jaso zituen 56 milioi euro baino gehiago diru laguntzetan, kredituetan, eta horrelako enpresa guztiek jasotzen dituzte horrelako diru laguntzak, armagintzan aritzen diren enpresa guztiek. Naiz eta parlamentuak onartu zuen 2007-an lege bat, nun esaten duen inolaz ere ez dela arituko armagintzarekin batera ezertan. Eta lege hori onartu eta egun gutxitara ja lehendabiziko diru laguntza eman zioten lege horren kontra joan da.